Gaurko agerraldiaren arrazoia da Alaberga 29 eta 32 arteko arrapalak berrituko direla, hain justu irisgarriago egiteko, eta ikus daitekenez berehala hasiko dira obrak, 150.000 euro izango dira, eta obrak edo lanak 4 hilabetetan garatuko dira. Eta hau dator nolabait, lotuta dago irisgarritasun planarekin, irisgarritasun planean jasotako interbentzioetako edo esku-hartzeetako bat da, eta aldi berean, auzotarrek beraiek ere, aspaldi eskatutako esku-hartzea. Aipatzea behar bada irisgarritasunaren esparruan, obra handiek izaten dutela, sona edo entzute handiagoa, ez? Eta hor irisgarritasunaren esparruan, igogailuek gure herrian garrantzia estrategikoa eta handia dute. Alabergak badauka horren berri, baina egia da agintaldi honetan bi igogailu berri, bata egin eta bestea jarriko dela martxan, alde batetik erdigunea eta Gaztaño lotzen duena, dagoeneko martxan dagoena, eta bestetik badakizue Pontika, Luis Mariano eta Igantzi lotuko dituen igogailu berria ere dagoeneko, proiektua idatzita eta martxan jartzeko, obrak martxan jartzeko moduan gaudela. Hauek interbentzio txikiagoak dira, baino, auzotarren bizitzan ere, garrantzia handikoak eta beraien eguneroko, mugimenduak, ikaragarri errazten dituzte eta beraz hauek dira beste obra handi horiek bezain garrantzitsuak. Hau oso zaharra da eta egina dago dena eskailerakin gora eta behera sotoak sartzeko etxea eta ateatzeko eta denak ezin dugu auzo osoan, interbenitu, baina porque ezin da posible, ez da posible, baina badago, soto batzuk posible al da lortzea hori. Osea, kota zero, ia, ia. Eta oso garrantzitsua da bizilagun lagunentzako lortzea hori, eta eskerrak hola, udaletxeari hola komentatu eta bilerakin genuen bizilagunekin eta dena tartean lortu dugu, obra hauek egitea eta nik uste dut oso garrantzitsua dira auzoentzako baita ere.